Hemen agertuko zaizkigu. Hemen dituzue, ezkutuan noski, Euskal Herriko herri batzuk. Herriak, bai? Orduan hemen, Euskal Herriko mapa jarriko dugu, eta zuek zer egin beharko duzuen? Hona etorri, herri baten izena hartu, kamerari erakutsi, apakaixo atxaldeon, hau da nere herria. Igo eta pegatu. Berdin dio, ezkerrerago, gorago. Behintzat, herrialdea, lurraldea, provintzia asmatu beharra daukazue. Ulertuta? Erantzun zuzen bakoitzeko, 5 puntu. Hasiko da, ez. Hala zuzeko hasiko zen. Hartu arriba. Erakutsi kamerari. Bat, edo zein. Muskiz! Zatazana. Eta orain pegatu itxatxi nahi duzun. Non dago Muskiz? Zei provintzietan? Ze lurraldetan dago Muskiz? Muskiz. Euskal Herrian dago Muskiz. Non? Txo, denok isilik. Hartzuta, pla, pegatu. Pega, hortxe. Pa, hortxe. Lapurdin oso gustora. Muskiz. Erantzuna jakin behar dugu. Ana. Muskiz. Lapurdin aldago. Ui, Bizkaian. Muskiz Bizkaian dago. Alex. Erakutsi kamerari? Bastida. Vale. Jarri berdia. Bai. Hartuta pegatu. Pla. Non dago Bastida? Hemen txe. Bastidan oso ardo una egiten dute. Arabana dago Bastida. Arabana dago Bastida! Alde urdinak, badaukalen da bizikoa, batetik bat. Juliantxo, Julen, zure txanda. Eskerrik asko. Nolako azarritan erakutsi. Bai. Ja. Elantxobe. Elantxobe, pena, zuberoan. Zer ondo, Bai. Katu ebesalam, hormatik izoten naz. Bizkaia motel! Ez dago zuberoan. Elantxobe Bizkaian dago. Haneren txanda. Erakutsi, bale, zatoz. Maule. Non dago Maule? Nafarroa beherean. Baxe Nafarroan. Aldago Maule, ane? Zuberoko hiriburua da Maule. Ez dago Nafarroa beherean. Afaf. Mesedez? Bale, denok isilik, erakutsi? Etxalar! Etxalar! Olala, Etxalar! Pegatu. Non dago? Zein herrialdetan, zein lurraldetan. Etxalar. Ez du jarriko, esan nahi dut. Zu begiratu lasai. Eta pegatu. Pla! Etxalar. Zatoz? Bai, txalo egiten dute, baina igual elukete txalo egin beharko, ze Etxalar badakizu non dagoen. Nafarroa. Oso politia Etxalar. Baina Nafarra da Etxalar. Adibidez, uxu, Erakutsi? Berriozar! Xo? Xo! Uxu izatoz. Denok isilik. Entzungo banu, handik ez begiratu. Vale. Mapari. Denok isilik. Berriozar, venga. Hortxe, haupa Bizkaia, Berriozar guenez, oso ondo etxen du berba, Berriozar eme. Baina ez, ze Berriozar? Uxue, maitea, dago, Nafarroan, maite ere. Berriozar, Nafarra. Enara. Gora. Zuzeu. Vale? Baiona.
Festa derrak, bai. Bidea. Venga, hortxe, gora, Nafarroa erdian. Horre gomo da Baiona seguruenik, baietz. Baionako bestak. Baiona dago, bueno, Baiona da hiriburua. Baina ja logikoa, ja, sí. Nongoa? Ze Nafarroako hiriburua da Iruña. Lapurdi. Opa, zer jazka, Igur! Hartu bat, erakutsi. Baigor, venga. Venga, nora bazi horrekin. Arano. Arano. Herri txiki dotore, Arano. Pues... Ba, adibidez... Nafarroan. Zatu. Arano! Nafarroan aldago! Fenomeno! Baina urriak badu bigarren da! Iñaki! Zeurrun dago Kamerun! Legutia! Shut! Silence, please. Zez? Iñaki. A ver. Legutia. Eskenta bete. Araba, nortxe. Jack. Iñaki, zuretzako daukagu sorpresa. A ver, vale. Mira tu pantalla. Iñaki. ¡Ole! Legutio, bai, araban dago. Marina. Venga, Marina. Erakutsi. Dima. Show! Dima. Non dago Dima? Marina. Bai, egia da. Ba, Errima egiten du, Marina. baina... Pentsau. Euskal Herria oso zabala da. Dima dago, justu. Hortxe dago. Show, denok isilik, hortxe ez. Hortxe. Ba, Dima. Gora Nafarroa. Opa. Denok isilik. Nafarroan jarri bertzu. Nafarroa gora, Nafarroa bera, Nafarroa gora bera, total, está... Marina, bai, está todo zona. Pixka trampa izan da, Baina, bueno, igual dio... Este, total, bai, Nafarroa... Ez, bai... Gorka Titi! Bueno. Txutxo, Gorka! Mutil honek, mutil ona eta jatorra da, baina dauka beti ere tramparako joera. Denok isilik, urretxu isilik, Donosti isilik, bale? A ver. Denok isilik. Gorka, hartu, erakutsi. Ando hai. Oli. Ba, ez dakite. Joder, total, bat edo beste. Venga, erakutsi. Are, chavaleta, ole. Erakutsi. Ixo. Are, chavaleta. Ole. Gipuzkoa. Hola, Hemen. al revés. Ole. Ez dakit Gipuzkoan dagoen edo ez, baina pegatina hartzeko kapaz ere aldrebes harrita. Are, txabaleta, Gipuzko! Bigarrena. Talde, Roixak. Egin bendia. Txurruk dauzka masterra, geografian. Bai. Eneko dauzka bi master, geografian. Venga, hartu. Bat eta te. Ba. Hola. Botolo, bai. Haundi, Ez hori. Haundi ez duzu nahi? Ez. Izen luze... Ez. Haundi! Venga, ba. Tutera. Erakutsi? Tutera. Denok isilik! Bueno. Tutera. Fua. Xo. Hau ikusi egin nahi dugu. Denok isilik, isiltasuna mesedez. Bai? Tutera. Tutera. Hemen. On. Pixka bera goi da. Tutera Nafarroan aldago. Bueno.
Bai, talde arroxak, urretxuarrak, bi asmatu ditu. Erantzun zuten bakoitzeko, 5 puntu eman da, zerri hori markagailuak. Momentuz, Jose Mari Iparragirre Institutuan 64 puntu, Herri Ametsa ikastolak 76 puntu.